Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu zatikiak sinplifikatzeko estrategia. Baldin badaukagu adibidez, zatikien arteko biderketa hau, laurdena bider 8 biderkatzen dugu zenbakitzaileak beraien artean eta izendatzaileak beraien artean. 1 bider 8 eta beian 4 bider 5. Orain, zatiki hau simplifikatu daiteke. Ikusten badugu hemen daukagu 4 eta hemen 8, beraz 8 jartzen badugu biderketa bat bezala, 2 bider 4 bezala, orduan 4a goikoa eta bekoa simplifikatu daitezke. Beraz, simplifikatzen baldin baditugu, bakarrik geratuko zaizkiku goian 1 bider 2 eta beian 5. Beraz, 1 bider 2 da 2 eta beian 5. Beraz, laurdena bider 8 5, emaitza izango da 2 5. Simplifikatu nahi badugu, hemen 8 45, orduan, pentsatu behar dugu, hemen 8 biderketa bat bezala ustea, eta 45 ere biderketa bat bezala ustea, eta goian eta beian biderkagai berdinak izatea. Adibidez, hemen 8 deskonposatu dezakegu, edo biderketa moduan jarri 3 bider 6, eta 45 zenbakia izango da 3 bider 15. Beraz, hemen goian daukagu 3 biderkagaia, beian 3 biderkagaia, simplifikatzen dira, juten dira, eta geratzen zaigu bakarrik 6 goian eta 15 beian zatikian. Beraz, orain berriro pentsatu behar dugu, 6a nola jarri eta 15a nola jarri, haietako biderkagai bat simplifikatzeko. Adibidez 6 jartzen badugu 3 bider 2 eta 15 3 bider 5, orduan 3 zenbakia joango da goitik eta betik. Simplifikatuko dira eta geratuko zaigu bakarrik 2 goian eta 5 beian. Beraz, hemen 8 45-enen simplifikazioa izango da 2 zati 5. Hemen daukagu zatiketa bat, laurdena zati 6 beraz zatiketa bihurtzen dugu biderketa, bigarren zatikari buelta emanez, beraz laurdena bider 8 6, buelta eman diogu 6 8-ni, eta geratzen zaigu biderketa 1 bider 8 zenbakitzailean eta 4 bider 6 beian. Orain, pentsatu behar dugu, nola simplifikatu dezakegu nahiz 4a. 8a jartzen badugu 2 bider 4 bezala, hemen daukagu 1 bider 2 bider 4, eta beian 4, eta 6a jar daiteke ere bai 2 bider 3. Beraz, simplifikatuko zaizkigu goitikan 4 eta beian 4, eta goitikan 2a eta betikan 2 biderkagaia. Beraz, simplifikatzen dira zenbaki hauek beraien artean, eta geratzen zaigu bakarrik 1 goian eta 3 beian. Beraz, daukagu herena. Laurdena zati 6 8, emaitza izango da herena. Orain, 16 48. Simplifikatuko dugu. Beraz, pentsatzen badugu, 16 jar dezakegu 2 bider 8 biderketa bezala, eta 48 zenbakia jar dezakegu 6 bider 8 zenbakia biderketa bezala. Beraz, goian eta beian 8 biderkagaia daukagu, beraz, simplifikatzen dira eta geratzen da 2 6-ren. Baina 6 jar dezakegu 2 bider 3 bezala. Beraz, goian 2 bat dago, beian 2a eta simplifikatzen dira. Juten dira eta bakarrik geratzen zaigu beian 3, eta goian ez da ezer geratzen, baina berez jarri behar da 1 kasu horietan. Simplifikatzen denan eta zenbakitzailean ez dagoenean biderkagairik, orduan jartzen da 1. Beraz, 16 48-ren izango da herena. Hemen daukagu beste adibide bat, adiz 4 5-enen 3 laurden, orduan egin behar dugu 4 bider 3 goian eta 5 bider 4 beian. Hemen zuzenean simplifikatzen dira 4ak,
eta geratzen zaigu 3 bosten. Beraz, 4 bostenen 3 laurden izango da emaitza 3 bosten. Beste adibide bat, 21 bostenen 10 zazpiren izango da biderkatzea goian 21 bider 10 eta behian 5 bider zazpi. 21a behian jartzen du zazpi, beraz 21 jar dezakegu 3 bider zazpi adibidez. Zazpia simplifikatu ahal izateko eta 10 adibidez, hemen bosta nola jartzen duen behian, 10 jar dezakegu 2 bider 5 bezala. Beraz, simplifikatuko dira bai zazpiak goian eta behian eta bosta ere bai, goian eta behian. Beraz, bakarrik geratzen zaigu 3 bider 2. Eta hori da 6. Beraz, 21 bostenen 10 zazpiren emaitza izango da 6. Bale? Hau da, zatiketak edo zatikiak simplifikatzeko estrategia azkarra horri buruz jakin behar dezutena.